Kaixo, Inigo naiz, Tolosaldea lanbide heziketa institutotik nator, zehazki mekatronika alorretik, eta lehenengo esplikatzeko zer da mekatronika, hitze pixkat xeleberalako, bai, da pixka bat elektrizidadea eta mekanika uztartzen ditun ziklo edo alorra, bertan lantzen ditugu elektrizitatea, automatizazioa, produkzioa, montaia mekanikoa, eta gaur pixka bat montaia mekanikoen ingurun sartuko gea, gauza simple bat inez, edonork etxeen dakeun gauza batekin, eta, hau da, bizikleta, eta erakutsiko dizuet dinamometrika baten erabilpena. Guain dano galdetuko dizuet zer da dinamometrika bat, bai, hemen dauzkagu adibidez berdinak. Bi hauek die dial estilokoak, hau da, momenturo esaten duna, eta hauek dira, zuk jarritako zenbakia iristean saltatzen dutenak. Lehenengo eta behin, zer neurtzen dute? Parea, indar parea. Hori zer da? Beste hizkuntza baten esan da, momentu bihurtzailea edo indar bihurtzailea, laburtuta, indarra bider distantzia. Beraz, ikusi dugun bezala, hemen dauzkagu dialekoak deitzen zaienak edo momentu oro esaten digutenak zepar dugun, hau da etxean eduki dezakegun merke bat, hau industrialagoa, eta hauek dira industria mailan gehiago erabiltzen dienak, bai. Hauen berezitasune da abisatzen digutela noiz iristen dan. Hau da, parea handigotarako, ertainetarako eta hau txikitarako. Guk txikia behar dugunez, hau hartuko dugu. Eta nik behar duten haiena jarriko diot. Karraka guztik bezala, dute ezker esku bi, eta ikusteko klak hori zer dan, hauxe da. Abisua ematen digu pare jakin batea iristean. Beraz, lehenengo egingo duguna da bizikletan ikusi, eta egingo duguna da ikusi manilarra direkzioarekiko edo horkilarekiko solte daukeu, bidaiatzeko edo edozin gauzatarako eduki dezakeun bezala, eta egingo duguna da lotu, ariketa simple bat egingo dugu. Baina, garrantzi emango dio dinamometrikai, zetik batez ere, eta hau naiz eta aluminiozkoa izan, karbonezko komponentetan hausturara iristeko oso erresa da, eta horregatik dinamometrika erabiliko dugu. Beraz, hemen jartzen digu ze parretara estutu dezakegun. Jartzen digu maksimo 6 Nm. Orduan, ze ingo dugu? Hartu dinamometrika, eta hemen jarriko diogu 6 zenbakia. 6 zenbaki hortara iristen danean, giltza, barkatu, ez da hau. Lotuko dugu, talako batean ingo dugu klak. Oraindik ez, egin du. Horrek esan nahi du, iritsi dela par egokira. Eta orain estutu behar ditugu radialki direkzioa lotzen dutenak. Hauen ezberdintasun bada, bat izan partez bi diala. Orduan jun behar da pixkanaka estutzen. Hau da, 6ra estutu behar dira, eta hasieran jarriko dut 2ra, eta estetuko ditut bi erlojuak. Bat hemendik. Saltatu du, barkatu. Eta hau ere bai. Oso suabea da bi eta oso kontu zibili behar da antzemateko. Orain saltatu du. Orain, lauan jarriko dut, eta berdina egingoet. Hau lehen nahi gabe gehiagi estutuet, hasi que ja lauen dau, eta honi lau arte emango diot orain. Eta, ikusi ezue, egin dula. Egia da, klak egin ondoren nahi izan ezko indar gehiago dezakeula. Baina orduan dinamometrikal logika ez zenuk erabiliko. Eta azkenik, igoko dut 6ra, ja bere parea dela. Hau ja estu dago. Eta hau estu dago. Eta hau izan da, ariketa simple eta erabilgarria. Garrantzi asko ematen zaio, bai industria mailan, bai etxen eukidezaukegun edozein gauzetan, torlojoen pareari, zeatik bestela, piezak hautsin ditzakegu. Bai.
Eta, bueno, bizikleta mekanikan ingurun, hemen adibide bat ekarri dizuet, ze erreminta erabili ezakegun, maletin hau oso kompletoa da, hau ez dake hau danako etxen, baino, ibilideun giltza hori bai edonok eduki dezakegula. Eta kontutan izateko, pare hori, leku guztietan ez da berdina izango, eta hemen dauzkau beste adibide batzuk, hemen adibidez, honek jartzen du 54 Nm. Hau da, hau estutzea goazenean ez deu 6ra estutuko, baizik eta 54ra. Eta hemen, adibidez, xirinaren tija estutzerakoan 6 Nm jartzen du baita ere. Eta horrela, leku askotan jartzen du. Jarriko ez palu, bizikletaren PDF edo horrian azalduko litzateke. Eta hauxe gaurko esplikazioa. Eskerrik asko eta horren arte.